Itsas lanproia. Aingira itxurako arrain berezi hau korronte ertaineko ibai eta erreketan ugaltzen da. Lanproi emeek arrautza ugari erruten dituzte arrek eginiko abietan. Arrautzetatik amozete izeneko larbak irteten dira, eta ur lasterrak ibaian behera garraiatzen du korronte lasaiagoko inguruetara. Bertan, larbek ibai ondoan bilatzen dute babesa, sedimentu fineko guneetan, eta burua kanpoalderantz dutela, planktona eta detritusa iragaziz elikatzen dira. Zenbait urteren ostean, larbek elikatzeari uzten diote eta metamorfosia jasaten dute. Besteak beste, begiak eta bizimodu berrirako ahoa garatuz. Jarraian, lanproi gazteak lurpetik irten eta ibaian behera abiatzen dira itsasoruntz. Itsasoan, arrainei atxikitzen zaizkie bentosa itxurako ahoaz eta arrain ostalariaren odolez eta ehunez elikatzen dira. Itsasoan zenbait urte egin ondoren, lanproi helduak ibaira itzultzen dira ugaltzera, eta bertan hiltzen dira arrautzak errundakoan.